Kaixo Gazetaguneko lagunak, ongi etorri bideo berri batera. Oraingo honetan, bidalitako mezuak editatzeko WhatsApp funtzio berria ezagutuko dugu. Funtzio berri hau oso eskatua izan da berelako mezularitzako aplikazioen milioika erabiltzaileen artean, antzeko beste app batzuek hau egiteko aukera ematen baitzuten aspaldi. Tresna honek askotan akats ortografikoekin bidaltzen ditugun mezu horiek zuzentzen lagunduko digu, baita hitzak alde batera uzten ditugunean ere, bertan azkar idazten dugulako edo gure atzamarrek karaktere okerretan sakatu dutelako. Ikus dezagun nola eskura dezakegun WhatsAppeko funtzio berri hau. Lehenik eta behin, gure gailuan aplikazioaren azken bertsioa dugun egiaztatu beharko genuke. Horretarako, Androiden aplikazioen dendara sartuko gara, hau da, Play Storera, eta pantailaren goialdean, eskuinaldean, dagoen gure kontuaren ikonoan klik egingo dugu. Orain, aplikazioak erakusten digun menuan, app-ak eta gailuak kudeatu aukeratuko dugu, eta eguneratze erabilgarriak atalean eguneratzeke dagoen ala ez egiaztatuko dugu. Eguneratzeke daudela adierazten badigu, eguneratu guztia edo ikusi xehetasunak hautatuko dugu, eguneratu nahi ditugun app-ak banaka aukeratzeko eta horrela WhatsAppen azken bertsioa dugun ala ez egiaztatuko dugu. App-a eguneratu gabe, aukera berri hau batera badaiteke ere, beti da gomendagarria eguneratuta izatea. Orain, WhatsAppera sar gaitezke mezuak editatzeko aukerak nola funtzionatzen duen egiaztatzeko. Aplikazioa ireki ondoren, gure kontaktuetako batekin elkarrizketa bat ireki eta mezu bat idatziko diogu eta bidaltzeko botoiarekin bidaliko diogu beti bezala. Arrazoia edozein dela ere, mezua gaizki idatzita dagoela konturatzen bagara edo informazio gehiago gehitzea ahaztu bazait, nola editatzen dut? Akats hori zuzentzeko bidali dugun mezua hautatu behar dugu. Horretarako, mezuaren gainean klik egingo dugu segundu batez gutxi gorabehera mezua urdinez argitu arte. Une honetan goiko eskuinaldeko 3 puntutxoetan klik egingo dugu eta aukeretan editatu funtzioa aukeratuko dugu. iPhone bat izanez gero, nahikoa izango litzateke mezuaren gainean klik egitearekin hau argitu arte eta editatu aukera aterako litzateke. Behin hori eginda, aplikazioak mezua aldatzeko aukera emango digu eta amaitzean mezua bidaltzeko botoia sakatu besterik ez dugu egin behar. Gainera, behar beste aldiz editatu ahal izango dugu mezua. Horrela, akatsak zuzenduko ditugu eta mezuaren hartzaileak mezua behar bezala irakurri ahal izango du. Bi gauza hartu behar dira kontuan mezu bat editatzen dugunean. Lehenik eta behin, mezua bidali diogun kontaktuak beti ikusi ahal izango du mezua editatu dugula, mezuaren eskuinaldean editatu hitza agertuko baita. Baina ezin izango du ikusi egin ditugun aldaketen historiala, hau da, jatorrizko mezuan idatzi duguna. Azken bertsioa bakarrik irakurri ahal izango du. Eta bigarrena eta agian garrantzitsuena, 15 minutu izango ditugu mezua editatu ahal izateko bidali dugunetik. Denbora hori igarotakoan, mezua ezin izango da editatu eta bidali dugun moduan geratuko litzateke. Gogoratu, halaber, mezu pertsonal, multimedia artxibo eta dei guztiekin gertatzen den bezala, egiten dituzun aldaketak muturretik muturrera zifratuta babestuko direla. Laburbilduz, WhatsAppen eskuragarri dagoen funtzio berri honekin, jada ez dugu aitzakirik mezuak akatsekin eta informazio faltarekin bidaltzeko, orain arte bezala mezurik ezabatu gabe zuzendu ahal izango baitugu. Gainera, aukera hau banakako txatetarako eta taldetako txatetarako ere erabili daiteke. Azkenik, esan behar dugu, egiten ditugun edizio guztiak WhatsApp web aplikazioan ere isladatuko direla, gure mugikorrarekin lotutako kontua baldin badugu. Bideoa lagungarria izatea espero dugu. Hurrengora arte!